Gaur beretzat egun berezia da, dagoeneko salmentara irten dira Domejon eta Rubia erraldoiak, bai marmolinaz baita gomazko itxorarekin, eta bueno, horretarako festa bat antolatu dugu, kalera irten gara, eta jende pila bat gerturatu da gure gana, kale jiran zehar postu ezberdina daude erraldoiak erosteko, eta bueno, liburuzka bat ere atera dugu erraldoi umeek egin dezaten, jolas desberdinak ditu, ariketa desberdinak, eta horrela egin dugu, erraldoien etxea ja martxan jarrita dago, ikastola batzuk etorri dira gure gana, oso pozik gaude eta festarekin jarraitzeko, hemen kale jira.